Egunon pilotazale, egunon entzule Zumarragatik zuzenean Euskal Herriko pilota elkarteen nazio txapelketako kanporaketa berri bat kontatzeko. Zumarragako beloki pilotalekura etorri gara, hortako zuzenean kontatzeko bertan gertatzen dena. Gogoratu, aurreko astean final laurdenak hasi zirela jokatzen, nazio txapelketa honen baitan, eta gaurkoan bigarren final laurdena jokatuko da. Protagonistak oberena eta Paz Zigandako pilotariak izango ditugu, eta kanporak eta hau gainditzen duenak aurre finalerako txartela lortuko du eta Igurtzuren aurka jokatuko du. Gaur gertatzen dena kontatzeko, laguntzeko, aldamenean daukat, Luis Galarraga. Egunon, Luis? Egunon, Asier. Bueno, igande hasteko modu politia frontoira gerturatu eta afizionatu mailako partidak ikustea, Luis? Bai, beti ezaletzeako, no? Frontoira etorritzeko gogokin, beti. Eta, bueno, igande guiza, etorri ordu beharra, 11ak, partidu politiak ikusteko, kanporak eta oso politia izango, bi naparrak, bi talde... Bai, askoko... aldamenekoa gaina. Bai. Bizilagunak. Paz Zigandak sakea aurkeztu harriteu pelotariak, lehenbiziko tantoa sakez lortu denean. Bueno, lehenbiziko partida 4:30 izango da. Eta 18 tantora. Bigarrena kantxa osoan. 18 daure. Eta azkenik behar izan ezkero jokatuko da. Aurrekoan ikusi genuen, 22. Bi irabazten dituenak aurrera egiten du. Halaxe da nazio txapelketa honen, elkarte nazio txapelketa honen sistema. Eta lehenbiziko partidan Joseba Rekalde sake ateratzera doana, Paz Zigandaren pilotaria. Eta Oian Kanabal, oberenako ordezkaria, veteranoa eta gaztea, Luis. Bai, Paz Zigandakoa Rekalde ja urte askotan ezautzen deuna. Gazte datik ezautzen dit, urte pilat da bikina, mundu. Eta hoa indikan 36 urtekin da ametxe, taldea osatuz, eta talde ordezkari bezala, lautarri jokatuz, bere zea oideek ez, azken baten. Neurri hontan ondo jokatzen duen pelotari badek, aderiluare, Kanabal, oso ezaguna. Gazteua, baina, hasiera oso ona ez zeok eman, baina, Kanabal gaztea, baina ofizio handiz jokatzen duen pelotaria, bai. Lasaitasunez jokatzen duen. Bai, eta binaka emaitzak gehiago eta itun pelotari bat, oso teknikoa dalakon pelotari ja, baina, partidu neko zaila oikoik, Errekalde batek neurri hontan asko jokatzen duen pelotari batek, eta zaildutako pelotari, Luis. Bai. 36 urtekin afizionatu mailan jarraitzen duenak, pelota odolean da makilako da. Bai, eta... Julen Ortegi ikusi genuen, nola profesionalitako ibilbidea amaitu eta afizionatutara nola itzuli den. Horiek barruan da, pelota, txiki-txikitatik. Bai, eta gustatzen zaielako, da talde barrun sartuta darelako, da taldeen olako pelotari batzuk oso ona dialako, ez? Atzetik handatozen gaztentzako eta irudi bat izaten dek, ez? Gabezio izeko, afizionatu mundun, ez? Pelotari batzuk eta hor talau bat urtea jatzen dianen, da utzi jenduelako, ez? Baina, batzu bat ere behintzatu bendikan segitzen dienek, eta, hoi pelotari gaztentzako oso onadek, bai entrenamentutako eta bai partidutan jokatzeko, ez? Hemen kontua da, 24 urte, 25, jauzia eman ez dena profesionaletara. Ez ezala pentsa hemen pelotan bukatu egiten danik. Pelotak jarraitu egiten du, afizionatuetan badago jokatzeko aukera, elkarteak daude, txapelketak daude, badago beste, komunikabideetan argian hainbeste estena azaltzen, baina... Jendea mugitzen du, Bai. Eta pilotari politiak ikusten egin bezala, bai. jokatzen egin dielako. Eta ze tantoa, Kanabalek, gantxoz, zabalean egin duena,
Eta pelota nitxe gure gana Bai. etorri zaigu, bina. Bai, oain dino arte behintzat partidu oso peleatu gazikoak. Partidu politia, Bi jokalarik antzeko pelotari ditu. Eta orduan indarrez ez ditu puskatukoen pelotarik, baina teknikoki oso ondo manejatzeuena pelota. Eta partidu politia eta justuko partidua izangoan itxura zekoak, ez? Hoi nahi izaten dio, Bai. etortze gehan bakoitzen, pelotarik. Partidua ez daia puskatu zeitun, baizik ikustea etorri dianak eta guztua egoteko posibili ematik, ez? Peleatuta badi maijoa eta tante honda neko justu badi maijoa, gustagarrigoa dalako, ez? Partidua. Joseba Rekalde aurreratu da, bisake sartu dizkio, baina Kanabale berdinketa lortu eta aurreratzeare bai, ezker gantxoz, bigarrena. Ba, eta joku hortan gaina Kanabale oso ausarta dek. Be joku boidek, ez? Beti ezker eskubita asko mugitzen duna. Golpez puskatu ezkeo, mini jezaiona, baina beste nintzen Rekalde batek ez dik golpeoi, baizik joko antzekua dik, eta orduan tanto gola izan gutu, bate honta. Joseba Rekalde pelotari begiratu, Kanabali pasa eta badoa, sakea ateratzea, sakea lautik, 3 eta 5 sartu behar dute, azkenekoa laburrantzean, gaurkoa luzexeago, gurutzatua, eskuinez, eraman. Kanabal erasoan. Bi pilotariak hortxe, lauko marran. Ea nork erakusten duen bizkarran hori. Ezkerrez, aukelako, Kanabale, boleaz. Eta ezin, ezkerren sartu zaila Luis. Bai, eta bi jokalaik joku, lehen esan dut bezala joku berdintzu baitidie. Saiatzen dituk tantua eutxiz. Zeratu aukera bilatu arte eta aukera bilatzen duen momentu saituan aurreatzen dituk, ez? Eta tantua bukatzea saiatzen dituk. Sakerreston, bike neko justu bitzen diana dituk. Ikusten dek, ez? Oandik Kanabale saketi etzokin, baina beti sakia restua neko justua beti. Suerte izan da Rekalde gaurreneko hasieran bi saketatik dizkala bitanto, Kanabali, baina oain partidua dijoan bezala, ikusin behar. Errestona oraingoan, goiko koltsuia etzuen urruti, baina barruan. Airearen bila Kanabal boleaz. Luze, Rekalde glautuk, orain ezker gantxoz, txokoan iritsi, baina Ekamasi urte, Luis. Bai, da kosta iten dek, ez? Movimentu egiten da, ez? Nahi itzen dek. Azken batean, joku hortan zehatzeko, Kanabale bere jokua emango berriz, beti. Beti saiatuko bere joku hortan matea, ez? Partidan sartzen den pelotaria da. Bai. Konzentraturik, bere egiten du. Eta artista tokea ere badauka. Tolosan ikusi zen izkiot, sake arraroak ateatzen, espero etzuena. Eta gustatzen zaizkak, ez? Gustatzen zaizkak. Ja, gaurkoan olako erakustaldin bat egiten digun. Badoa. Kanabal, esan behar da, nahiko kantxe erditik ateatzen dula sakea, Luis. Bai. Postura zegoak eta orduan oso zabaletik eztik konsegitzen kruzatzia peloteik. Eta orduan saiatzen dugu fontoi erdialdetik. Rekalde errestoan, gantxo bikaina iritsi eginda, orain bolea xokoan utzi nahi Luze, Rekalde iritsi, ezker gantxo zer egingo du zabaldu eta tanto. Bikain mogitu du. Bikain, oso ondo. 6 eta 2. Bai, eta eta 2 eta huts galtzen hasita. 2 eta huts hasita. 6ko partziela intzeok, ez? Azken baten. Eta pixkana, Rekalde ikusten dek, ez? Bea tantua duen garaile mitzat, Kanabale sakia duen momentuz, beti pelota atzetik segikia zebilek. Ez jabetzaik ez di lortzen, ez? Orduan, zaila dek, ez di lorta, zatzia. Oberena
Iruñako elkartea, Paz de Ziganda, Tarragikoa, bizilaguna beraz, Bai, aldamenekoak, pike politia, final ordenetan tokatu izana, eta hortxe lehen ikusten aitunez, 1985 garren urteko argazkia, okerrez balimanago, Paz de Zigandakoa, eta pilotari ilustrak zeuden bertan, Aimar Olaizola, Asi Olaizola, Abel Barriola, Goñi, Goñi. Bai, pazientatik eskola ikastola nola hon bertan, nire pentsatzen dut bide hortatikan zatutako izango iala ez, pelotarioik ez. Orduan frontoi oso politia gaina, ikastolan barrun daukena. ez dut uste holako frontoiri duten ikastola asko goienik Euskal Herri Gutxi. Ikastolan barrun duen frontoia duenak ikastola ez dituk asko ongo ez. Ni bat ezautzen detan aizpitin dek ikasberri, areke baik, hola frontoia, oso frontoi politia gaine. Eta ikastolak beste nintzen, hola frontoia duenak ez dituk asko ongo. Instalazio barrun, daukenak. Zumarragan zuzenean final ordena kontatzen, Euskal Herriko pilota elkarteen txapelketakoa, bigarrena izango da eta urrengoa otsailaren 16an, 11etan, hau ere igandez, Buruzgain da Gaztelekuren artekoa duz. Bai, Buruzgain da Gazteleku. Bueno. Azkeneko, Hernani eta Lema izango dira, otsailaren 23an. Bai, hor talde gipuzkoar bat, hirugarrena. Eta bakarra izango da, gelditzen dena, izan ere, Tolosa... Bueno, Bai. Bai, hori da, Idurtzune Bai. geratu zen Tolosa, beraz, Gipuzkoar bat, eta Naparrak egingoa. Orain, Errekaldeek alduena egin du, bikain zabaldu kanabale, bikain. Etzen horreza, behera geratu zaio pelota, eta... Oso zaila. Ikusten dek, kanporak eta otan da ja laurdenetan iritsi edanak, Naparrak, talde gehiena, azken batean. Da, Gipuzkoara Tolosa eta Gazteleko egon gutxu. Beste enetzekok Lemoa, beste Bizkaitarra. Hernani. Lauterriko partida lehenbizikoa ikusten ari garena. Ondoren banakakoa Egoitxoperena eta Andermina. Eta binaka Oskoz Aldabe eta Bidan Teietxea. Jaialdi politia luz. Bai, taldeko pelotarik ez dizkile aurkeztu oberenak, Espainiko txapelketa jokatzen nahiko ditu bestek, eta orduan partitu ingo zizkileen ez? Baina bestela ikusten dek oberenak talde oso ona daukala, berez? Pelotari afizionatu mundu behintza puntan dabitzan pelotari ditu. Baziganda gutxio, zezkoak puntan dabitzanak ez? Baina, pelotan dabitzan pelotarikin, talde bezala osatzeko, askotan, euna iritsitzen dane jokatu berrekoa, pelotari onoitanak ondo otiarez, askotan kosta ikendek ez? Eta, bestentzako ere aukera ona jokatzeko, eta, ikusin ber, oain diken. Ikusi diguna, Oian Kanabalen lehenbiziko kalea. Bai. Eta sakea berreskuratu du Joseba Errekaldek. Gogoratu hasierako bi tantoak sakez egin dituela, ea oraingo sakearekin egiten dion. Kanabalek erantzun. 37 dion bitartean markagailua. Eta Errekaldek zuloa tapatu nahi du. Erasoan. Bostetik luze, gainera etorri zaio Kanabali pelota hori. Zutetik txokora, goleaz. Kanabal defensan. Errekaldek ezin. Ez duan, pelota txarra ez duan, baina ez zailo sartu eskunda, orduan, huts. Kanabali ere, Errekaldeen pelota gustatu intzaio. Behakin segitzea ere, oekik. Esan genuen, txapelketa hau, ezoiko txapelketa dela. Ez duelako asko elkarteen arteko txapelketak, pilota elkarteen arteko txapelketak.
aurreko astean esan genuen, Bai, berria, eta eta hau hau, geldituko dira. bai. Formato oso politia, baina. Nik gusta dezatena, eta pelotari ere bai. Porque aukera gehiagik iztuela izaten lautardin banaka jogatzeko, ez da frontoi oso ez. Eta esan txapelketaren helburuetako bat, hoxe dela, elkarten lan hori bultzatzea. Bai. Eta pelotari gehiago aukera ematia ez, jogatzeko. Baita ere, izan ere, adibidez, Joseba Rekaldek, hainbat txapelketetan ezingo luke parte hartu, adina. Ez ba, bai, ota urte bitarteko zea hortan ibitzen dalako, txapelketa gehienak ez. Bazereko baitikan pelotari batzuk. Eta haze tantoa... Bai, oso ondo. Oian Kanabalek gurutzatu airez, eta behatzigarrena lortu du. Erdi bolea, erdi... Bai, baina ondo manejatzek, bi eskuk pixka zatuta, kakotuta jokatzen dik, askotan. Eta hor, estilo horta beti emaitzak onak etatzen zuzkak pelotai. Sakea ateratzeko prest. Eta orain arte ikusitakoan arabera, partidaren erdira iritsi da, Kanabal. Bueno, nagusitasun pixka bat behintzat nabari da, ezta? Bai, momentuz aurren edikan etzi ematen, aurreneko tanto ikusitune, baina ja, tantoa, ja, aukera gehiago zuzkoak. Eta beharki gurutzatu du, Rekalde iritsi, Zabalean egin nahi izaldio jokaldia, baina kontrakatxara. Eta tantoa ikusten dek, errezo ari da Kanabal jokatzen. Hasierako ezerdia bota eta lasaitasunez. Eta gero bati bat behintzat Rekaldek sakresto honetzok. Bate zehatzen minik iten, da orduan, pelota erresak ehatzen zaio. Eta hortik azten dek tantua ja amaitzen, ez? 10-3. Oberenako pilotaria nagusi partidaren lehen zati honetan, eta Rekalderi ez diogu ikusi oraindik ere behintzat partida hau irabazteko gaitasuna duela. Nausitasun hori faltaik, ez? Berriro ere. Berriro, bai. Ezker gantxoz egin duen 5. tantoa. Boleaz bi egin ditu, Zabalean bat, eta hutsa egindakoak bat, Oian Kanabalek. Eta Joseba Rekaldek, hoxe esaten genuena, sakez egindako bi haiek hasieran. Eta kitxa. Hor bukatuek, ez? Azken batean. Ez, nausitasuna saketian hasita zeitun nahitzen dek, ez? Eta leheno esan duen bezala, Rekaldek ezik nausitasunik sakerreston azten. Eta hor, Ezker gantxo dotorea, ederra Rekalderen pilota hori, Zabalera luze eta zustekoan harrapatu Kanabal eta ezin erantzun egindakoa jarriko diogu Zabalean eta 4-11 atxeden aldia. Eta nausitasuna neko garbila Kanabalena, ez? Leheno esan duen bezala, azken batean, txapelketa hauek oso politia dituk, Horbato ezberdinak dituelako, bai Lautari eta baiza, eta kluben arteko jokatzen duelako beste bat. Eta gero pelotari gehioi aukera emateielako, ez, jokatzeko. Zergatik, txapelketak antolatzen dianak, konbidapenez asko 10-etatik, esango nik 9 antolatzen diala konbidapenez, orduan konbidapena beti puntan dabitzan pelotari jokatzen duelako, eta binaka. Normalen txapelketa gutxi zeok, Lautardin egiten duena, leheno helketa bazeon, are ua bukatuan, beste inoek ez ikiten, momentu honetan. Eta frontoi oso Gipuzkoakua, Nafarroko txapelketa jokatzen dite, baina beste nintzen ez zile zehatzen, ez? Beste etzeok, aukeraik jokatzeko, ez? Orduan, estilo honetan, pelotari gehiago parte hartzeko aukera okitzen dite, ez? Eta kasu honetan, gonbidapenaik ez dago, hemen elkarteek izena eman behar dute. Elkarteek erabaki bete, ez? Hori da. Talde osatu,
Eta, bueno, honen txokin, txar txokin, baina Bai. parte hartu ez, azken Helburua batean. 2 puntu irabaztea da, Luis. Hoxe, 2 partida hoxe. irabaztea. Eta pixkanaka azten doan txapelketa da, 6. edizioa. Bai. Aurten parte hartze Bai, zabala. zabala, zabala. Eta ne iritzizatek gustatu itezaiela klubai, holoko parte hartze bat. Eta urtetan saiatuko itxuk talde osatzen parte hartzeko posibili okitzeko, ez? Joseba Rekaldek sakea berreskuratu eta ea. Sake zaila eraman du Kanabalek ezkerrez. Zabalean deja da, iritsi. Airaren bila joan da baina atzera joan behar azkenean. Ea orain, kantxaren herrian. Aukerakoa izango du. Horri ere luze jarri nahi, baina sotamanoz dotore. Kanabal. Orain, bi pilotariak. Ea, nor nagusitzen den. Kanabalek. Oleaz, iritsi Joseba. Efektuarekin, bi paret, tanto. Tanto di joan bezala ikusten dek, ez? Kanabal aurrea juten danen seitun nahazten dik, ez bekalde. Bai. Seitun, aurreneko pelotazan aurrea juten danen seitun nahitzen dek, nausitasuna. Hor, oainenko tanto ikusiek, lauko pare hortan pelotan ibili ditu, pelota zoatzuko izan ditu, baina behin aurrea jundanen Kanabalek seitun nahaztu azik. Argi dago jokua Kanabalena zein den. Erkaria alduela atzera bidali eta gero aukera duenean aurrean. Eta dotore egiten du baina. Oso ondo ditik. Tanto mordoa pilatuak ditu eta bada sakera, Kanabal. Oberenako pilotariak. Ez dio airez. Resto honena ezagoa, Rekaldena. Bai. Orain bai, ezker gantxoa, zabaldu. Zer egin nahi izan ote du Joseba Rekalde, nik uste dejada edo saiatu dela egiten. Bai, baina pelota asko da iristen dek, baina justu, eta izindik atxa, pelotaik, izindik. 13-4. Tartea dezentekoa eta jokuan ere alaxi ikusten egia, Luis. Bai, nahitzen dek ez, nausitasuna talde batena eta parteo pixkana bertzatzen dut, estilo horta bukatuko la ez. Hanka bizkorra ditu, denetan iristen da esan ez duen bezala. Baina justu iristen dek eta pelota atxa izinik zebilek, iristen danen. Eta bitartean, oian Kanabal, bere jokua lasaitasunez. Sake zaila, errestoa ona, buena bintzat. Orain, airez, Kanabal ezaldu, dotore, azte ezker gantxoa indarrez gainera, boleaz goxo-goxo. Bikain, oso ondo. Bere joku ematik eta saion hor bukatzen dek ez, tantu. Boleaz amaitu du tanto, baina ezker gantxoa izan da. Ezker gantxoa izan dek, markatu miliona ez. Iritxiek, oengon, bestetan ez digatxa, baina oengon atxaik, gora, baina entreautako pelota ez, hor bukatzen dek. 14 eta oberenakoek lehenbiziko puntua, kanporaketako lehenbiziko puntua oso gertu dute. Badoa oian. Kantxer dira. Ezker Orman itxatxia atera da pixkat. Errestona. Zabalean deja da, iritsi Rekalde orain, txokoan, bikain. Oso ondo. Ezker gantxoz txokoan. Nausitasuna garbi ikusten dek. Oso garbi. Bai. Erraz jokatzen Erraz ari da jokatzen. Eta Joseba Rekalde etxiantzean. Bai, tantua ikirari kostatzen zaio. Izan bisaketatik ondoen izan dituk Kanabalen akatsak, beste bi izan dianek, eta handikan etorri zaizka beste bi tanto, baina bestela nagusitasunik ez da tanto aten ez. Bado, Ian Kanabal.
Sake hona da, errestoa. Iritsi da, orain zabaldu. Joseba Rekalde iritsi, boleaz, txokora. Baina, Paz de Zigandako pilotarian zen, haze ezker gantxa, beste bat. Beste bat, egin. Zortzigarrena, Luis. Da pixkana partidua maira, ja azkarra gaina partidua. Ziguak oso azkarra. Pelota zote xente, baina... Bai, eta egindako tantoak. Baina egindako tantok, danak. Askotan nolako partidetan. Akatxetan. Hoi da, baina Joseba Rekaldek 3 akats besterik ez ditu. Kanabal egindako. Beste 13 tantoak. Eta orain 14garrena izan daiteke, ez. Atzeraka Kanabal, bostetik eskuinez. Rekaldek loratu, baina ezker gantxo hori oso arriskutsua da, orain deja da efektuarekin Rekaldea gintzen eta Kanabalek ezin. Oaingo apuntatu berko zeuk indako, ez? Atzean egindakoa jarriko dugu. Bai. 5garrena, 5 eta 16. Eta tanta honetan bai, tanta honetan dominatu du. Oaingo dejakin da zerti hor obligatu ikasko, Kanabal, eta hortik etorri ez, lurrea bota berri zindik harrapatzeko, eta antxe aukera ematzeo. Eta botira kortxe, Paz de Zigandakako iso izango ezta? Azkeneko tanto honetan bezala jokatzeko. Saiatzeko ez, behintzat. Azken baten Rekalden aukera hortzeok ez. Bestia 16-raino iritsita zeok, eta bueno, Rekalde egin berrekoan nadek, albadimau tantua arriskatu pixkat ez, etzekoak, eutxikin partidua zaila zekoak, ez? Orduan, arriskatu imerzekoak. Eta Kanabalei alderantziz. Kanabalek inberrokoan nahi be jokun segitu. Bai, oida. Joku horre emaitza oso namatzeo eta berriz bai. Bi tanto, partida amaitzeko. Oberenako ordezkariarentzat, 13, Paz de Zigandakoarentzat, eta ondoren banakako partida jokatuko da. Txapelketako kanporaketako 2garrena, Hogei Txoperena eta Andermina. 19 urte eta 26 urte, hor ere gaztea veteranoren aurka, eta ikusten ari nez, Oberenako pilotariak Bazarrenak 23, binaka aldabe jokatuko du. Gazteekin etorri gala? Talde oso gaztia zegoak, dena, Afizionatu punta-puntan dabitzanak, aldabe eta Kanabal, da hauek gazte ditu. Josebak sake atera du, erresto bikaina. Ezkerrorma bilatuz. Bi paretoran, baina minik egin gabe, zetaman osatzera, bi paret egingo du, ez. Bildu pelota hori. Txokora luze, bikaina. Hortxe, intzeo mina, ez? Bai. Pelota kada bikaina Joseba Rekalderena. Ikusten dek, Kanabal normalen botea ez da jogatzen. Beti aurrea junda. Hor asmatu bertzok, pelotiek kuptatzen ondo paite aldea, eskui aldea, beak ez dela aukere izan aizerez sartzeko, eta hor asmatzen baino, tanto atzu egin ingozkoak. Baina aurrea juten danen, Rekalde beak horrika. Azken bi tantoetan nagusi, Paz de Zigandakoa. Ea, partida pixka bat estutzen duen, politia izango zelako. Sakera gurutzatua, kantxarroitik ezkerrez, oian Kanabalek. Rekalde katzera. Potera ikusi nahi du eta hortxe ari zaio min egiten. Baina, partidu
Hasieratikan jokatu bertzuen estilo horta jokatu Bai, bertzin, baina jokatuik aurrean, da goitikan, gainera pelotea eta goitik jokatzen baino kanabali, bai ezker eskubita oso ondo manejatzek, goitikan, pelota, orduan. Behetikan jokatzen baino kanabali hor lortutzeko posibilia zekoak ez, tanto batzuk. eta azken bi tantotan alaxe egin du. Bai, Azken bi tanto hauetan aurkitu dula uste dut bere jokua bere partida joku honetan. bai. Eta ea, sakearekin, sakean luze, zazpitik errestoa. Eta orain lanean jarraitu behar, hanketara. Txapa gainean ez, bai, gainean ezan Bai, da. ez aldein dago pelota. Ies egindakoa eta tanto bai, gainean Bai, ezan da. hotxik ez dio haitu, txapanik handa, orduan gainen izango guen. 8-6. Eta ies egindakoa. Bai, iesin dago pelota izan teke. Baina, balekoa, Luis, horiek Bai, kontatzen dute. hoi da nabali joie, azken baten. Zortzita hamasei. Eta, bueno, esan behar dugu, azken, hiru tantoak. Bueno, azken baten emozio puntuat jarrik, Bai, ez? bai. Partio, bestela ikusten nahi inoen, bukatzea ziguala partidua, Sakean Joseba Rekalde. Sake zaila, barruan da. Berriro ere luzatu, baina hortxe zegoen kanabal, eta orain airea sartu da, min egiteko arriskoa beraz. Ezker gantxori, zabaldu. Ea, Josebak zer egiten duen. Luze jokatu nahi, baina hiruko marra horretan jarrita dago kanabal, eta hortiken moitzea kostako zaio. Joseba Rekalderi, eta ez du utziko posizio hori. Orain bai, gurutzatu zatzera bikain, eta aukerakoa. Txoko handeja da, bere burua salduz. Garesti, ordainduko du. Garesti, ordaindu du. Bai, oso galesti. Hortxe zebilen, kanabal bilatzen, aire zarri irun da hortxe, eta azkenen lortu indik. Eta... Fizikoki nekia. Atxedenaldia. Atxedenaldia eskatu du Joseba Rekalde, baina epaileak esan dio. Hiru atxeden, itxura honezarek, eta orduan etzeok. Hemezortzia hiru atxeden. Ez diote utzi. Etze utzi. Da lan ez egitu behar, bai. Epailea zorrotz. Zorrot, izan behar duen bezala. Bai. Hiru atxeden bat imazte, hiru atxeden, da in bat imaitu, ez da, lau horren ikan. Saiatu nola tantu etatzen, da berriz arnaz pixkat hartzeko, ez? Txaloak, oian kanabalentzat azken sakea duelako. Sake zaila eta barruan sartu du Josebak, aukerako orain Josebak, atzera, kanabal korrika, tanto izango da. Ez, haze pelota eman duela. Eta berriro ere, bai? Haze defentsa erakusten ari da, eta orain, bera, agintzeko. Ara, kontaketxara, marra, hortxe Luis. Ze defentsa indun kanabalek, eta bitu, tanto nola lortun. 18. Da zortzi. Eta 8. Eta, partida, nik uste dut, politia izan da. Bai, nahiko politia izan dek, hasieran ematezin partidua oso puskatuko zela, zean, baina, bueno, gero tanto batzuk iten hasi errekalde, eta, bueno, gutxineko bintzat partidua ikusteko aukera ematzi, ez? Bigarren partidako pelotariak kantxan, guk atxedenaldi hartu eta itzulikoan.
Eta hemen gara bueltan lehen partidako protagonista nagusiarekin, irabazlearekin behintzat, Oian Kanabal, zorionak. Eskerrik asko. Bueno, datuak ikusten nahitu naiz eta hemen markagailua tarte dezenteko erakutsi du partidako zati batzuetan, baina landutako tantoak izan diala ikusten da denak. Bai, hasieran hartu dut partzial on bat, Rekalen aurka ibiltzeko tantoak sartu gara dizkozu. Ez zu opariek egiten, eta orduan zuk azkenin akotu barazu sartzen tantu. Eta hor dago arriskoa ez, arriskatu barazula pixko gehiago eta hor egon barazela kontrolatzen pixko bat. Pentsa, lau kale bakarra egin ditu, horrek esan nahi du, 14 tanto egin behar izan dituzula partida irabazteko. Bai, oparik ez zu egiten. Eta gero, aurkitu naiz neko gustura. Aire sartzerakun. Ez du aukera honitz ematen sartzeko airez, guruzten dulko zaunitz eta matzen dulko zaltura, sartu naizelika neko gustora sentitu naiz. Lehenbiziko bi tantoak sake sartu dizkizu, bi huts galtzen jarri zera. Hurbiltasuna, bueno, partidan sartzea beti kostatzen da, ezta? Bai, hasierako tantu beti kire pixko, partidun sartzeko, erritmo hartzeko eta bai, sartu izkia bi tanto, baina gero eman izan du dio buelta. Eta gero ja oso lasai ikusi zaitu jokatzen, gozatuz, arriskatuz, baina ondo atea zaizkizu gainera. Bai, gero gozatu, egon naiz disfrutatzen frontoia. Zen frontoi polita, pilotak ere, eta gozatuz bai. Oberenentzat lehenbiziko puntua. Bai, guen falta da bigarrena. Eta lortzen badiren hiruek hobe. Aber, zer modu zateratzen de. Txoperena, Mina, esan behar da talde gazteak ekarri duzuela zuek. Pilotari gazteak zeatela denak. Bai, taldean, aste honetan bazoen zenbait partido. Eta orduan, banatu barra izan gara, bai, oberenan gara pilotari guzti gazteik. Zarrenak idekiko txu 24-25 urte. Eta elkartearentzat, zuentzat, elkartearekin olako txapelketat jokatzea politia izango da, ezta? Bai, lagunekin ibiltzea oso ongi dago, aitz polita da. Egotea lagunak usten eta familia, eta gero hori, aukera izatea zure lagunei ikustea eta animatzea dago ongi. Nago aitz ongi txapelketa mota hauek. Bueno, esan dakoa zorionak eta ea kanporak eta ze gertatzen den. Eskerrik asko.
Hementxe gara bueltan. Bigarren partida ikusteko gogoz gainera, lehenbizikoak berotzeko balio izan digu, Luis. Bai, Eta politia atera da. jai guiza frontoira etorrita sartzeko, Bai. pelota mundun sartzeko oso partio politi izan daik, ez? Bigarrengoa, Peleatu izan bazan nahi baina... bai, egia da hori, baina amaira politia izan du, eta Amaia portia. bigarrengoa kantxa osoan jokatuko da. Oberenako pilotaria sake ateratzera, Egoitxo Operena, 19 urte, gaztea, Bai, Ander Mina, 26 urte, Paz de Zigandakoa, eta hoi bezala, Luis, lehenbiziko tantoa borrakatua. ba, hasi erabiltzat, bai, batek eta bai bestek. Ander Mina, errestoan izan da, orain agintzen jarri nahi, baina Egoitxo Operena pilotari sendoa da, Luis. Bai, bai, minare, Bai, esan beharrik ez dago, Mina ikusten da. Deja da, bikaina, eta tanto, haze deja da. Bai. Baina Urrutitik gaina. frontoi oso baino gehiago ematezin lautarri jokatzen Bai. nahi ziala, ez? Azken baten, bi pelotarik, ez? Bai, mina hor urte batzuk izan zizkin, oso gaztia zala, emezortzi, oaine gaztia dek, baina amazazpi emezortzi zitula eta nahiko ondo jokatzen ibili guan. Baina gero eskutatik nahiko justu itzezala usteit eta arazokin da zen da, baina oaindik pelota mundun oso itzezala bez, eta ota sei urte. Bai. Txoperin hau gutxio ezautzen dit, hau gutxiotan ikusi jokatzen. Baina, ausarta ematek eta aurren aidez jokatzen du pelota jaek, Sake bikaina, eta Bai. tanto. Tanto. Eta lehen partida bezala, hasi da bigarrena, 2 eta huts. Bai. Gero buelta etorri da, baina Ba, sakerreston ezberdina izango, pentsatzen dit mina sakia dunen golpe gehiago dokan pelota jadek eta ordon ikusin behar, saken nola asmatzen duen, porque Txoperena pentsatzen dit airez restatzea jonkoala. Ordon partidu politia ikusteko aukera emateik honek, sakea ezker horma hori bilatuz, ezker gantxoa zabaldu, iritsi, barruan ez. Raia. Esku altxatu du. Bai. Soinurik ez du gaitu, baina Ez, baina raian iskinean izango guen. Porque epailia bertantze hon, oso bertantze hon da, ordon ikusteko aukera izango zen. Ezker gantxo polita, Bai. sake errematea. Bai. Txoperenaren jokua nik uste nahiko argi geratu dela lehen tanto hauetan. Eta gero ere estiloztaxe jogatuko Txoperenak, aurreko jokua eman hasi nahikoik eta minak hor saiatu berdik, pelota aukera ona dunen atze Txoperena eta orduan aukera gorretorko zizkiak, ez? Baina, resto oso guztu zeiek. Bai, aire hori ez baldin badio kentzen, Txoperenak aukera dezente izango ditu. Baina orain agintzen jarri nahi du minak eta aukera izango du. Atzera, gurutzatua, beharki defensan, Txoperena. Hortxe mina, bere kolpearekin agindu nahi. Eta airez erabat, Txoperena. Ez du gozatu. Erakutsi egin dio, nola bukatu behar duen, bai, Gipar eta ez zaio ondo atera, eta Txoperena bai. Baina Txoperena eutxi, eirez eutxi, da azkenen minan gaizki jotako pelota bat, behari aukera sortu zeo. Eta ikusten dana, oidek ez, mina ez da gaiko osatzen pelota, nahi dik atzeatzia, baina ez daiko osatzen pelotaik. Eta partidaren hasiera da, ba hoxe, hasieran kosta egiten da, sartzea. Buruz burukoan bati gehiago sartzaio besteei, izan ere bat ondo haste balima da, bestea gaizki. bestea gaizki.
Eta tanto dijo zen bezala tartia guaine laukotako zulue intzeok, eta orduan berriz, zuloi luzetzen juten bazaio, kontra jontzako presillo gehiago, eta bestentzako lasaitasuna gehiago. Kantxan dira. Eta minak tantua behan atu nahi badimo, restotik hasi berdik, ez da? Bai. Sake restotik ez badimo ondo zatzen, aukera gehatzen zaiok, txoperen nahi bere joku baitiko. Lau eta huts. Gogoratu, lehenbiziko partida, Lauterriko hoberenak irabazi duela. Beraz, partida oso garrantzitsua. Hemen hoberena bigarren puntua lortuko balu. Ez du gozatu, txoperenak, baina ez du aprobetxatu minak. Eta berriro txoperena agintzeko aukeran. Haces eta mano. Bai. Ez du... Berriro ere, Berriro, haukaren iguala. Berriro. Minak erdi utxa indik eta gehatu den frontoien geldi. Beste gaukera nola ukan, behantzako frontoi osua. Bai, eta bi paretegin eta... Bost eta huts. Resto na indula, oingo, minak, baina. Eta hoberena ikusten dugu, bi botilerorekin. Hau elkartea handia da, Luis. Bai, azken baten bi botillero bati bate, pentsatzen di botillero bakoitzak bere pelotaia hobeto ezotzen dula, eta orduan Sake errematea bi paretarekin. Azkeneko 3 tantoak alaxi amaitu ditu, bidea aurkitu du. 6 eta huts, eta Luis zuk esandakoa, minak erresto hori ez baldin badu hobetzen, errematean besteak azkar asmatuko du. zailazekoak. Resto hortatik besteak aurre bati bat atzelaia da lakon, mina, eta beste aurrelaia. Bai, nabaritzen da. Nabaritu jendek, emano atzelaik restotik hasi berdik, nausitzen ez, bestela zailazekoak aurrelari baten kontra aurre jokatzen. Bizi etetzen dio Sake. Bai. Baina resto hona itzeo. Eta orain, agintzen jartzeko aukera. Bai, eta... Barroan da. Bai. Gozatu du. Ea berriro gozatzen duen minak. Bi paret. Iritsi txoperena. Ezkerre zabaldu. Dotore. Azte defensa duena txoperenak. Bi paret berriro, bi kain. Bai, atzelaia izateko mina, niretzako akatsa handia izateko egiten. Beha ide jokatzen txoperena gustatzen zaio jokun. Eta hortikan iruditzen zatek, ne ustez behintzat, berste jokuat egin behar lukela, mina, baina. Baina gutxienez orain arte zezela tanto honetan gozatzen ikusi du. Gozatzen ikusi, pelota gozatu indik. Errestotik hasi eta gero eskuan ondo sartuz. Baina pelota ezberdina. Bai, kasakea eta partida... Pratzen jardundian ikusi pelota hori eta salida ondia zego frontixetik da oso urruti iruditzen zatek jarriko da pelota hau. Baina, minak gozatu imerko, bestela besteek ala ingo zeok ez. Hemen kontra joen batez zionen, baki zeiten duen ez. Airez jarriko da errestorako Prades txoperena, boleaz. Ez dio atxedinik eman nahi minari, ea, nork agintzen duen kanto honetan. Enbaraz egin dio, baina jarraitzen dute. Eta txoperena pixkanaka egintzen berriro ere, bi paret, efektuarekin, zazpieta bat, eta lau tanto, Luis, bi paretan. Bai, bi paretetan egin. Azken baten, oidalago joku bat iteko posible izan ezkeo oso zaila eta urrutik gehatzen za pelota ez. Eta esan dugu, lehenbiziko partidan egindako tantoak nagusitu direla, kaleen gainetik.
Bai, Bigarren honetan bai. guztiak egindakoak. Dana indagok, 8 tanto eta 8 indagok. Badoa Txoperena sakera, honek ere kantxa arditik. Bizi ateratzen du, loratu baino gehiago bizi, eta Dotore ezker gantxoz, txokoan utzitakoa. Bizi etatzetik eta azpitik etatzen desakia, ez? Bai. Bizka bati bat loratutako pelotia errazago da gorrestatzen. Azpitik datorren nahi ondo sartzez baino eskuba aldeindako pelota bat izaten dek eta orduan ba aukera gehiago. Bortitz, astintzen Bai, du. eta tanto. Sakez egindako bigarrena Txoperenak. Eta esandakoa, Tanto guztiak hemen egindakoak, ez dago kalerik. Eta Oberenak kanporak eta Bideratzen. bai, 9 eta bat, talde handia da. Gero eta gertua. 8ko zulua handia den mano baten. Bai, Bueno, bai. askotan gertatzen dek, saketik hasi eta gero beak zatzia baino. Sake motza barruan. Nei laburra iruditu zait, baina epailea Neire bai. barruan ikusi du. Neire bai. Sakez, hirugarrena. Egia da, pas ez digandako pilotariak edo botiroak ez dutela kexurik azaldu edo... Ez. Amendikan beti atzetik behitzen dekan pelota beti aurro ikusten dek, ez? Zazpi barranen inguruan gaude eta... Zentimetro gizaten dituk, baina beti atzetik behitzen dekanen iruditzezak pelotia beti aurro dala, ez? Gero pare epaiek okitzen dik aukera, normalen raian pare neoten dek eta han ikusten dik, ez? Aurrexo, atzexo, baina zentimetro gizaten dituk, dibentzia, atzetik ikusi o aurretik ikusi, o paren ikusi. 10-11 eta... Bideratuta esan duzu, Luis? Bai, alaxo. Bai, nahikoa bai. Eta ikusten nahi gan jokukin gaina... Bai, batez ere jokuan. Bai, jokun bai. Txoperenak aidez defentsa oso nazegoak eta aukera dunen tanto bugatu errezitzen dik gaina. Orduan ba... Gozatu ezinik ikusten dugu Mina. Bai, Mina bai. Hala badauka, gozatu ezkio pilota astintzeko. Badoa, Txoperena. Nola ateratzen den pelota, Dotore, amaitu du. Baina etzeo kentzen pelotaik, orduan reston espaio kentzen aurrelari bati ba errez bukatzen dik. Baina gustatzen zatek, Txoperena mano, ozini kontraitzeko, 19 urtekin, daukan jokukin da zeakin, askori kontra ingo ze ez. Urrengoan... Kanporaketan. Gizuzenekin jokatuko. Bai, exacto. Julen Errategiren aurka. Honentzako ere, ilusioa gara izan, eren kontra jogatzi. Bai. Aire, zerabaki du Minak errestoa sotamano zatzera. Edo atzeratu nahi behintzat. Tartea jaten ari zaio, eta agintzen jartzeko aukera duen. Hemen airearekin oso eroso sentitzen da bai erasoan da bai defensan Txoperena. Zetaman ez du paret. Oztopo egin ote dion, baina... Bai, pentsatzen nahi ninen, Julenentzako partidua Txoperenak jogatu erbadimo, leheno 16 urteko baten kontra jogatu zen. Bai. Hau izek berdina. Hamien izeken du kriston partidua iritu itzaten intzula, hamienok. Baina are dun ahala zekoa honek, tanto bukatzen, baina geho golpiak egio, Orain motx. Bai. Motz gelditu zaio sake hori. Baina bolea eta oso velozie ematizio gaina bolea. Orduan, Juleneke lehenko nintzun bezala eze partidua 6 join berkoik, hau kanporatzeko, Egia da, Julen ez tegula ikusiko gozatu ezinik.
Ez. Arek, Are beti gozatzen. hori da. Hoi doai badek, duna pelotai horrek, ezker eskubita beti eskuz ondo sartu eta gozatu iten dit pelotaria. 2-12, Minak sakea berreskuratu. Baina esan dugu atzelaria da eta horrek sake ateratzekoan ikusi dugu. Bai, Erraz, jartzen da Erraz. tantoan agintzen, Txoperena. Eta Komeriak orain. bai. Komeriak. Atzean egindakoa, Txoperenarentzat. Bai, boleaz da, esan berdik, eustea bakarrik iztala juten. Ez, Oaingo ematea. seitun pasadek, beha dominatzen. 13-2. Defentsako bolea bakarrik itzeko, atakeak ore bolea onazekoak, 18 izango da bigarren partida hau ere, 3-22, baina denerak eragita. gelditu leike Bai. partidoetan barruan da. Ea orain, Minak bikain, No? eta hori, astindu egin du. Azten duen, oaingo eman nintzeok, pelotai, eman nintzeok. Botea jogatu azizeok, eta hortxe intzeok minea. Bai, eta pelota bizi. Bai. Txoperenak egiten duen moduan. Nik uste aserrearekin ere eman diola pelotazo horri. Partida ikusirik, markagailua ikusirik, 3-13. Ezintasun horrekin. Eta ea ba, tartea pixkat ez dutzen duen, da partida orekatzen den. Hortxe, Minak aukerakoa. Baina, bere burua saldu eta orain... Eta kitxo. Eta orain Komeriak. Presaka. Presaka. Tantuari nina idik eta fizikok iren neki ere bai, kilo desintez gehiodek txoperena baino, eta orduan hor fotoi oso nibitzen nabitu itendek ez. Fizikokin hor asko nabitzen dek. Pilota aldatu. Bai. Eta Itzealde, hoberenak gaurko honetan Bai. Zumarragan. Aurreneko ne bai eta biharreko ne bai. Nahiko egin du, sake hori eramatearekin. Bai. Paretean irriste egin du, ez da nahi bezalatea. Eta orain gainera etorri zaio. Eta 15-3. Da nekie di joan bezala urdina ibintzat, ikusten dek ja frontoi ibitzeko koko egez. Bai, azken tanto honetan Bai, ikusi dugu, bai. Bai. Hiru tanto falta zaizkio Txoperenari. Kanporak eta erabakita uzteko. Kanpora? Bai, kanpora. Bestela dotorea Bai, zen, bolea. bai, oso ondo indako joku baizante, baina, bueno, minean arazoare hoidek ez, airez jogatzea, atzea aurreak korrika nekatzeik ez, da, ordu ba, botea jogatu utzeko posibileia esan bernikik minak gehiago izan belukuela, baina, behare, airea. Orain sakea jogatuagoa, urutzatua. Horrezkoan asmatu egin du Minak eta agintzen jartzeko aukera. Baina oso eroso ikusten da Txoperena, Bai, Sotamanoa ere dotorea du honek eta bai. biparetaz. Da, bi baitetako jugua da hoi, gaina oso ondo manejatzik. Oso ondo. Kontuarekin. Oso ondo manejatzik,
Eta mina hundi egin deikena zini, Aukera deunen horrekin errez bukatzen dit, tantua eta... Lehen Julen Erretegi aipatu duzu, aurreko astean ikusi genuen, Bai. aurkariak aire dotorea, baina agian ez zuena honek badu sotamanoa da. Sotamanoa. Eta Honek sotamanoz oso ondo zatzek eta beste biolentzi bat ematezeo boleare, eta Hamian hau buruz defentsa, momentuz amasi urte eta defentsatzeko oso ona, airez. Baina oaintik falta dunadek etorriko zaiona. Gazia azken deketa. sakeatera, gainean da, txokoan, eta tanto. 18 eta 3 partida amaitu da eta kanporaketa ere, Luis, Bai, erabakita gelditu da. erabita. Eta urruko kaperak eta final aurretotan, politia. Oso politia. Irurtzun eta Hoberena. Hoberenaren artekoa. Bai, Guk atxeen aldi bat eta gonbidatuarekin, hemen izango gara berriro ere bueltan. Egoi txoperena aldamenean dugu. Bueno, zorionak partidangatik eta kanporaketa gainditzeagatik. Eskerrik asko, bai. Bueno, aurreko puntuk irabaztea lasaitasun eman dit. Eta nire lasaixo batean naiz. Ze hasieran pixkoa nervioso neon. Oianena jokatu aurretik, baina bueno, oso ongi. Urduri igual, bueno, minangatik beste zuzer espero zenulako. Bai, banekin veteranoa, bueno, zaie dioi beti, eta golpea ere. Baina, bueno, aurren saiatu naiz, aurrena pilota modelo bat ateata, eta aurrea jonga. Partida 18-3, markagailuak historia onditik ez du, baina jokuan lan dezente egin behar izan duzu eta amaitutako tantoak horren adibide. Minak 3 kale besterik ez eta zuk 15 egin behar izan dituzu. Bai, bueno, berai pilota ez baino gurutzatzen eman itzezion, eta hoxe, banekin asmatu inbarra nula, eta, bueno, gaur atea da. Bi paretekin dotore ikusi daitegu. Bai, ze zuloa ikusten nun, eta, bueno, bota dut, eta atea die, bai. Gero kontua izan da, zure jokua airean oinarritu zula eta behai pixkat erritmo hartzen ez zeniola uzten, atzea jokatzeko saiakera egitezu, baina zu pelota bizi mugituz, esan bezala airez, ez da eroso sentitu inoiz. Hoi da, atzelari da, eta azkenen normala da, hundi edare bai, azkenen normala da, aurren kostatu itezaio, eta, bueno, hoi saiatu naiz, eta atea da. Urrengo partida Irurtzunen aurka jokatuko zue, eta hor badakizu, aurrekoan zene jokatu zuen. Bai, ez dakit. Ilusioa eman entzin horren kontra jokatzea, baina ez dakit. Hoire entren horrek ikusi gara do, beste batek jokatu dezaken edonik. A ber,
Ala Bueno. tokatzen bada, ba, ilusioz. Gutxinez, Jule Erretegi jokatzen mauztuentzate politia izango da, ezta? Pelotari Hoi da, bezala. bai. Bueno, guantxe etxi da profesionaletatik, eta bakiu irabaztea ja ezinezkoa dela, baina, bueno, behintzat jokatu, eta, a ber, Ba, eskerrik asko Egoitxe Perena eta zorionak esan bezala. ala esker asko zuei.
Zumarragatik zuzenean jarraitzen dugu. 6. Euskal Herriko pilota elkarte nazio txapelketaren kontaketarekin. Eta jaialdiko 3. partida jokatuko da ondoren, binakakoa. Gogoratu, lauterdikoan hoberenak 18 eta 8 irabazi diola Paz de Zigandari. Banakakoan 18 eta 3 izan da emaitza hoberenaren alde, beraz 2 puntu horiekin kanporaketa gainditu dute eta finalerdietan izango dira hoberenakoak Idurtzunen aurka. Hala eta guztiz ere 3. partida jokatu egingo da. Binakakoa eta partida oso politia gainera. Berotzen ikusi ditugu 4 pilotariak eta Luis, hau borrokatugoa, orekatugoa izango delakoa nago. Bai, binakako partiduk normalen da 2 puntu ja erabakita darenen lehenko iganden bezalaxe gertatulik ez? Baina bestela bikote oso zea iten dile hoberenakok, osko za aldabek beste ezek endu gabe, baina 31 urte, bai, pelotan segitzen diena, bai bidan da baite etxea, baina momentu honetan aldabe batek markatu itik ez, diferentzia ez, aldabe momentu honetan atzelai punta-puntakotan dabilen pelotari badek, oskoz atzetik datorren gazte bat, baina oso ausarta eta 18 urte. 18 urte egin, baina oso ausarta eta aurren borrukala jadek, orduan bikote oso sendu egiten dira ez, korrik. Hoberenako bikotea esan, hau bai, gonbidapenetako txapelketa horietan parte hartzen ibiltzen dian pilotariak direla. Puntan dabitzana ez, azken baten, bai juveniletan oan dino arte oskoz punta-puntan ibili dana, aldabe horrez nagusi mailan punta-puntan dabilena, orduan bikote bat oso ona egiten dira. Gertatzen naek, lehenoko bentatzen jatunok Iñaki antolatzailekin, da kasualidadez, lehen urteko finala horrekotan, aurten, Idurtzun hoberena. Orduan, espero ju kanporaketa oso gogorra izango dela aurten. Nik talde bakoitza dauzkan pelotari ikusita, hoberenak gaur etorri iztian pelotarik etorriko iala petxatzen denik hemen. Urrungo kanporaketan Idurtzunen kontra aukera asko zuzkoak, hoberenak pelotari jartzeko. Ez zatek iruditzen talde hau etorriko da nikan. Eta tate daukan taldeik onena egin etorriko iala petxatzen di finalan bila. Eta kanporaketa oso gorra espero dit urrungo hoi. Martxoak 8an izango da kanporaketa hori. Aurrez. Jendeek etorri nahi badimau, kanporaketa oso nahi ikusteko posible izango Zumarrako fotoien, Bien bitartean hementxe, 4 pilotariak azken beroketa ariketak eskuak berotzen. Hoberenako bikotea hitz egin dugu, bidan teietxea, Paz de Zigandakoa, eta bidanen kolpea ikusi besterik ez dago. Ezkerra, bionetziko pelotaria. Eta teietxea berriz, edade berdiniko, 11 urte, aspaldiko pelotarik ez, aspalditik ezautzen ditunak ez. Bikotek jokatzen nahi dianak, zerek, orduan partiu politiko posibilia, zeok, bai. Ikusi berdana hoberenakok ze erata hartzen duen partiu hau ez, pixkate azkar bukatzea jungoian, o pixkate partiu pixka zehatzea ez, hor gora bera hunditia ongoek, partiu honetan. Aurreko astean, teietxea genuen atzelari? Bai. Gaurkoan bai? Gaurkoan bai. Eda berdinegok. Bai. Berdinegok, 31 diek? Bai. Azken baten, arek, 31, bai, uste, 31 izango txula areke. Eda berdin txuko dituk. Eta lehenok aztezialare, beti teietxea aitze gendunen, beti egon berrizetan genuen jakiten, egon Naparra zan, egon Gipuzkoarra zan ez, azken baten.
Hortxe, lau pilotariak. Kantxara ikusleen txalo artean. Eta ikusi dugu, beroketa-ariketan oskoz dinamita dela. Dinamita. Dek, frontoien Hemezortzi urte. geldi otea kostatzen zaio pelotari bat. Bai, oain ere ikusten dugu, Bai. Pero geldi oten oso aktibua dek eta baina frontoien barrun oso mutile zadek, bikotentzako oso ona, beti animatzen, beti izatzen. Bai, alaxe ikusi dugu, bai. beroketan ere Bai. ariketa jartzen zizkion atzelariari. Bai. Eta aldabe, justu aurkakoa esango nuke, lasaitasun patxara Lasaitasun, izugarria. bai, pelotari hotza. Hoi da. Hasiera Bikote beti polita. normalen eko hotza ematezkak, gehora sartzen dek partidun, da pelota pixka gastatzen danen gaina are jo oso txarra, eustezio partiduri izugarri, ezker eskuita oso ondo manejatzen dik, eta pelotari bat, bueno, pentsatzen dute enpresak hor da bitzala, atzelei falta nahi irutzizatek haundila dola amendi aurrea profesionaletan, atzelai afizionatutan gutxi zetoztek, orduan, bueno, aukera izateko posibleko pelotari bat, ikusten dinik aldabe bat. Sakea gorri atera da, oskozek aterako du, lokarriak lotu eta dena prest. Azken partidari hasiera emateko. Gogoratu, erabakita gelditu dela kanporaketa buruz burukoan, 2 eta huts hoberenak. Eta partida honetan ezer ez dagoela ez noa esatea, jokuan, izan ere Bai. pilotariek hau irabazi egin dute. Hoxe, azken baten etzakulakon inori gustatzen 3 taus galduta jutia, ez? Azken baten bi taldek batek 3 taus irazita Bai. jutia nahikoik eta beste, bueno, puntutxo iraztia, ez? Bita batek egokin, bueno, beste zea bat, emaitza bat ezberdina izatea lagun, ez? Eta lehenbiziko tantoa, hortxe ikusi du gaztetasuna. Bai, pentsatzen dit pelota bat ez zala oso egoki jasatzeko, baina oso olako isiadek, ez? Pixka lasaituko, igual partidu bat joan bezala, baina intentsia batekin gertatzen. Bai. Eta oso espresiboa, gestuak Bai, eta... oso espresiboa. Bidan, ezkerrez, sakea. Aldabek erantzun. Hortxe ikusten ari gara, Aldaberen doaiak. Lehenbiziko pelotazotik. Oraingoan utzi egin du eta hoberena hoixe egin du oskozek. Aldabek lasai eman diezaion pelota horri eta bana. Teietxeak txapazpira bota baitu. Aurrerako tanto hontan behintzat, bueno, biharrengo tantua da, baina biharreko tanton ikusi dio peloteua pixi ikusi duenen Aldaben doaiak. Bai. Eta orain arteko partidetan ez bezala, 3. honetan kaleak nagusi. Utxe egiteak. Bai. Hasieran binakako partidua, bueno, igual intentsia falta, tentsio falta horrek askotan intendik, ez? Ja, batentzako ja emaitza bukotuta, bestentzako ere bai. Orduan, jogatu inberdiu eta jokatzen de, baina, bueno, 3. partidu honek beste zea bat egonkiko alu tanton emaitzan arabera izango alitzake, bueno, beste zea bat egiko likik, presillo bat egiko likik, ez? Teietxeak ezkerrez, nahikoa egin du. Oskoz erasoan. Eta Teietxeak atzera. Aldabe 8tik. Hau zailagoa izango du, 9:30 10:00. Ez. Ez peditxe. Bidanek atzean dotore egindakoa, Bai, pelotazo bikaina ematzeo. Bai. 10:00ko errebotea. Ikusi, ezkerra egin zetu aitauka, Bai, baina eskuik egin jo justua, buen eiteko justukoa.
Ez dugu orduan askotan ikusiko bidan eskuinez jotzen partidu honetan. Ez zate irutzen. Berren gertatzen maima buena ingule irutzen zate, baina beste inetzen ezkerrez ikusiko dut uste. Bada sakera Paz Destigandako horrelaria. Oskoz, atzelariari laguntzen, Dotore, eta eskuina bilatuz gainera. Bueno, neko txukun, eskuikin, Eta haze eta illa tantoin. Haze pelota eman duen aldabek, Eskuikin oso gaizki jarri pelota, atzela intzako eta oso ondo bukatu gaina. Bien tartean, bidanek zuloa aurkitu du, zuloa iriki du, hobeto esan da. Iriki eta bukatu. Hoi da. 3-1. Urdin gaina. Paz Destiganda aurreratuta. Eta gehien bat, bidan hasiera honetan mina egiten nahi delako ezker horrekin. Bai. Aldabe. Ez. Esan duzuna, partidan hasieran igual pixkat kosta egiten zaio, sartzea jokoan. Kosta egiten zaio, zatzia eta ikusi ez, beroketzen da behotzen da bai, baina pelotai hotzadek, oso hotzadek. Isiladek, oso isiladek. Espresiboadek, bere launa, oaina izaio, animatzen. Bai. Bikote bikaina osatzen dute. Bai. Batek ez duena besteak du eta besteak ez duena besteak. Badoa bidan. Oskoz laguntzera, Dotore, zabalduz gainera. Eskuin hori bilatzen diote bidani. Aldabek. Ezkerrez aldabe. Bidanek utzi Teietxeri. Seitik. Mutila handia da Teietxea eta patxadaz. Ederki astindu du bidanek. Aukerakoa. Zabaldu eta tantoa. Dotore. Laukoten momentuz behintzat, garbi, bidanen aidan joku behiten, ez? Bai. Eta Teietxea horreneko tantotan gozatu izin ibizela, baina pelota aldaketa honekin da, ondo etortze zailo pelota hau, eta pelota zoea jotzen nahi, Teietxe behar, Hasieran beldurren, utxune hori atzean partida ez dute ziren erabakiko, baina ez, Teietxea gozatzen hasi da eta... Teietxeak pelota lasaioa, etortze zailoko hain bidanek ematezio beak, ikendik zulua iriki bidanek. Bai. Eta orduan Teietxean zagore pelota beste lasaioko pelota izaten dek. Badoa bidan. Sotamanoz oskoz, baina txapazpira. Oandik ikusten dek, 18 urte eta, oain nagusi maila hontan, pixkat beste joku batekin da beste lasaitasun batekin da bilatu berraukala, ez? Bai. Aldatu ikendeak, asko aldatzen dek juveniletatik pasatzea nagusi maila eta hor juvenil eta maila ona emako, baina nagusi eta etortzen zaizkigenen 31 urtekok, Zakur zarrak, eta hoi be templia aguantatu ikeli eta gazteia berriz, tantu inaien da... Baina esan behar da, atzelarieli laguntzeko intentzio, sartu sakean da oraingoan ere, bai. Baina bidanek ez dugu ikik. Ezker, elegantea dauka. Paz Destigandako horrelariak eta bina egiten partida honen hasieran. Ea bi atzelariak orain. Nork agintzen duen. Oskoz, lautik. Teietxeak bostetik ezkerrez. Aldabe.
Gozatuz, Luis? Bai. Gozatuz, Bi- dabil aldabe. Bi azelaik ondo ditu, Eta Teietxea dotore. Bai. Nik uste tanto ondo etorriko ziola aldaberi, konfiantza Bai. pixkat hartzeko partidan. Eskua askatzen ari da eta agintzen. Oskoz. Bidanek dotore. Eta orain komeria gorrientzat. Oain komerik. Behatzitik aldabek. Berriz ez dugu egin. Txapagainan moztu Teietxeak, Oskozek eraman. Eta Bidanek zer egingo du lautik atzera. Atzera gozatuz, Frontisa aprobetxatuz. Ezker gantxoa Bidanek. Oskoz, iritsi eskuinez bildu. Bidan eskuitze. Bai. No? Orain txoko handeja da, Oskoz iritsi da, Teietxeak ezkerrez. Oskozek keinu eta aldabek atzera. Dotore. Ea Oskozek zer egiten digun orain, txokoan utzi. Bidan iritsi eta txapa. Txapara, bai, txapara. Zazpieta bat. Bai. Baina, oraingoa tanto benetan politia, Luis. Gutxineko bintzat ikusi dituna lau pelotari jokatzen. Hoi da. Oaino arte ikusi izterna, ez? Ikusten dek, Oskozeko handigan 18 urte, bere doai ondinezek golpia eta zera, orduan ikuste zaiok. Maila honetan handigan inter falta hoi ez, berotia bai altxa iteik eta zatzei peino minik ez egiten. Orduan Bidanek aukera izaten duen urruti jartzen dik. Aldabe hemen atzea frontegi atzeko zulo esatu azita. Handik gane, gaur oain gone, handik etorri zaiok. Tanto aukera. Ziur hoberenakoak hurrengo kanporaketan pentsatzen ari direla bikotea osatzeko garaian eta gaurkoa esan duzu, pilotari asko ditu hoberenak. Gaurkoa proba bezala hartu daiteke beraz, elkarteko ardura honentzat. Bai, pentsatzen dut, pelotari aukera bazekoak, hoberenak. Orduan, bineka kanabaleka lautarrin jogatu, baina kanabal aldabe izan leikek, binekako bikotia, urrungo kanporaketan, ez? Eta lautarriako matare hortzekoak, orduan, bazeuzkoak aukerak, ez? Jokatzeko. Mata, behar binaka, lautarrian. Lautarrin oso ondo jokatzen du pelota ja. Eta iruritare beha, Kamerot Espainian gaina banaka jokatzen ari dan pelota ja. Orduan, joku hoiken ikisita dauna. Orduan, uare ilusioa hondikin etorri bai. Beste pelotari diferentia dek txoperen atikan. Oso diferentia. Orduan, hortzekoak aukera ez, abertzenek jokatzen duen ez, erretegin kontra. Ni txoperena guzti ikusiko nuke bat. Nike bai. Baina aukera bazizkoak, gehi hori eta orduan ikusin behar. Ikusin behar. Teietxea kanpora, kontrakantxara, eskuinez gozatzeko pilota, gozatu du baina kontrakantxara. 2 eta 7. Gu hoberenako pelotari gina egaitu, baina iruzunek pelotari taldia zegoak eta ez dakiguna dek julenek banaka jogatuko, no bineka, olautartin jogatuko. Doa ikustiz ezkoak. Eozin zeratan jogatzeko ez. Orduan, aukera hori okitzia talde baten izugarria dek ez, pelotari bate okitzia hiru zeratan jokatzeko posilekoa Orain bai, orain... Orain eskubiko gabezio bilatu zeok. Bai, eta errematean asmatu du, sake errematean. Eta ezker gantxoz egindako lehenbizikoa, bikote gorriak egin duen lehenbizikoa. Indakoa. 3 eta 7.
Badoa Javi Oskoz, sakera. Seian pote egin du sake horrek, Teietxeak eraman. Aire sartuko da, zabaldu. Eskuinez jaso Bidanek. Aldabe. Pilota ezkerrez Dotore, ezker Orman itxatxirik. Orain eskuinez. Luis, jo bakarrik ez, Kolokatzen da, kolokatzea joten da? Aldabe pelotia kolokatzen, asko kolokatzen dik, Asko kolokatzen dik. Eta oain bai ikusten nahi gehala Bidanen zulu ondun ez? Bai, txapagainan bizi moztu dio Bai. Eskozek eta antzegoen baina eskuinez zin jaso pelota hori 4 eta 7. Eta nik uste... Gorrin bizteko aukera bat oaintzeko, eta osko zentzako ere pixkata, bitantu inda, eta partidun sartzeko posibilia zego. Azken tantauetan ikusi dena horixe izan da, Gorrin atzelari Aldabe agintzen jarri da, eta beraien jokua horixe izan beharko luke. Oskozek gero aprobetxatzeko lasaitasunez. Aldabek landutako pelota hori. Dotore Aldabe. Beste bat, ezker horma bilatu zau. 8tik Teietxeak. Oskozek utzi. Txapagainan Bidanek. Eta aukera Aldaberentzat, gozatzekoa. Gozatu du, Azken pilotakadetan gozatzen ari da Aldabe. 23 urte besterik ez, Luis. Bai, era, pelotan jogatzeko. Zazpitik. Ederki gozatu orain ere Aldabek, 8an Teietxea. Bidanek pixkat laundu beharko dioa. Bai. Bestela nagusitu egiten da Aldabe eta hortik Gorrien arriskua, orain Teietxeak goiko txapara. Eta hoi tantontan oso ondo utzi diola, Teietxeak, Bai. Oso ondo, Tanto oso ona jogatu je bi atzelaik. Baina ikusten nahi ez, tantotik tanto Aldabeen partidu sartzen nola juten dan, ez, pixkana, eta nagusitasuna geotago gehiago iruditzezatek izango du. Bai, eta nekeak... Zazpita bat eoze juntie? Zazpita bat, bai. Bezatu. 5 eta 7 orain. Arrapatuta pasa, deskuetu ezka. Bado askoz. Sakera. Lautik lau da sakea hemen, binakakoan. Teietxeak. Dotore. Errestoan. Baina Dotore da bien Aldabea, Bai. Nola gozatzen, Eta gozatu bakarrik ez, oain ikusi dugu, ezker horma Dotore bilatzen du, txokoan, bikain Oskozek. Eta aukera sortzen dione Oskozek, pixkat, pazientzik inartzen badien aukera izangoik. Tanto asko da izangoik Oskozek inberdunadek etxoin, pazientzikin etxoin. Aldabe nausitasuna garbi erakusten aizaio lagon. Eta izangoik, lehentxo gehiago, baina izangoik beti aukera ez. Aldabe ja berotu da, jokoan sartu da, partidan dago, beraz. Tanteon behiratu beste egitzio, ja tanto ate jarritu. 6 eta 7. Bidan orantxe atzelariari laguntzen, baina Oskozek ederki bilatu dio zuloa. Eta orain, Teietxeak ezin. Atzean egindako tanto Oskozentzat, 7. Eta Oskoz bain, gehiago hobeto jogatzen, lasaitasun errezo jogatzen, bai.
bi oberenako biak, Bai. bi pilotariak lasaiago Bai. jokatzen ari Bai. dira. Bai. Osko zen, arazo beti izan dek, ertetendek, elektriko bezala ertetendek hasieran. Tentsio batekin, da gero partidu bat joan bezala juten dek, lasaitasun hori bilatzen, baina horrenetik geldi honi zini frontoien. Hoi bakizunlako, botza Luis, partida Bai. aurretik, 5 kilometro korrika egiten jarri, Hoxe, ez Sake rematean, Bidane jaso, orain Sotaman osatzera, Teietxea hor dago, Sotaman ozonek ere, eta Aldabek lasaituko du tantoa. Ederra, pelotaka da. Teietxeak nahikoa egin du, etzen erreza, bi paret Oskozek, aukerakoa berriro Oskozek eta atzera. Sotamanoz, Teietxea, Arreo. gora, Hora, gora. Aurreratu da, harrapatu eta pasa. lehen aldiz, aurreratu dira, oberenako aurreneko aldiz. pilotariak. Bai. Binakako honetan. Baina guain jokun ikusten dek, difentzia, Bai, gorritatik bai. gotenea jokun. Teietxeak guain dino arte nik ondo aguantatu zeok, eta Baina, ondo azken- eutxi zeok. Baina guain ja aldabe nagusitasuna garbi ikusten nahi dek. Bidan azken sakean sartu da irez. Atzelari Baina laguntzera. gainetik pasatzen dik adabe eta orduan bidanek ezin dik launtzeko posible haundik etzekoak. Eta oraingoan ere Oskozek sakea gurutzatua. Ai, txapara! Ezker gantxo dotorea zen, baina txapara. Ondo indago joku ba, Ondo indakoa, Bai, markatu Bai. ere ondo markatu du. Bai. Baina txapa argia izan da eta 8 partidako 3. berdinketa. Bana, 7 eta 8. Zazpitantoko bolada moztu dute behintzat. Bai. Eta ez da gutxi. Bidan, sakea bizia. Ea zer egiten duen ez du gozatu. Eta Aldabek dotore. Bi aurrelariak hortxe, 3 guardoan. Horite izan dek, Bai. Oain, dotore jetxi Bidanek. Eta tanto polita. Suerte puxka batekin, Bai, golpieti ezok eta antxe ertentza jo txokoa eta bale, baina. Baina, dana balek, Bai, txaparen gainean oidek. pasatzen dena. Behatzi eta 8 aurreratu dira. Paz dezigandagoak berriro ere. Eta 22, hirugarren partida hau, binakakoa. Eta pilota zaleak armaetan xili-xili, baina nortxe denak konzentraturik, pelota gozez. Bai, partidu politia zikoak, baina nino arte, Neko partidu politia Bai, bai. Bai. Hiruak Moment- nire ustez. Bai. Partida politiak. Aurreneko tantotan urdinak oso ondo jokatzen. Eta urrungotan, berriz, gorrik. Bidan agintzen berriro ere, tanto honetan, partidaren hasieran ikusi dugun bezala, ze gurutzatua. Oso ondo. Pelota honekin, bidanek errez zehatzen dik, manejatzen dik, eta orduan luzean eixo jokatzen hasi zaiok, Oskozi, eta hor bine itezeo. 10 eta 8. Eta badoa, Paz Zigandako,
Paz de Zigandako aurrelaria. Bolea, dotorea dauka. Nola zabaldu duen bolea horrekin. Bai. Postura egokia hartzen du indarra emateko, goitik bera. Eta orain Aldabek txapa gainean aukera bidantzat zabaldu eta 11garrena. Bai, azken batean bidanek leheno jokatzen jardundan gareien, Aldabek nagusitasun nahi oskozek izatezen aukera eta pelota honek bidanek saketikan aztezeok, Aldabek ez zeukentzen. Eta handik hasten dek, nagusitzen, bidan da gaina beti pelotazo luzie jotzen dik, eta hor minit ezeok, oskozi. Atxeen aldia, eskatu dute pilotariek. Boleorako esan dut. Postura dotorea duela, baina... Ezkerra bai, baina gero albotikan bai, mine. Albotikan, postura xele horrean egiten du. Xele jotzen dik, baina oso ondo. Goitik bera bezala aldapenetik. Oso ondo, Baina dotore zabaldu du, bai. 11 eta 8, ez dute, punturik gabe joan nahi Paz de Zigandakoek. Ez, alba hu ez, betxatzen dit ez. 2 eta hutseko emaitza dago, kanporaketan, Ourenaren alde, kanporaketa erabakita gelditu da. Baina... 3. puntua jokuan eta hoxe. Paz de Zigandakoek Iruñarako atarrabiarako buelta egin nahi dute puntuarekin gutxienez. Gutxieneko batekin, ez? 3ko zulu egin dile, baina, bueno. Bai, berriro ere, boladaka, sakea berreskuratzen dena. Berriz ikusi behar, horrek bere pelotakin ateatzen duenen, abertze egiten duen, ez? Lau pilotaria kantxan, berriro ere partida jarraitzeko moduan da. Badoa bidan. Oskozek utzi, Aldabek berrestoa. Dotore bidan, ezkerrez, atzeratuz. Eatei etxea. Ondo, pelota zaila. Eta tanto. Bai, ezkerrea, pelota hau gaine ibitzen dek, boten oso ondo ibitzen dek pelota hau. Gorrina lasaiua dek, boten da. Aldabei beti kostatu izen zailo, pelota azpitik ibitzen da pelotakin gehiago kostatzen zailo. Bote lasaixokin gehiago jogatzen dik, Aldabe behar. Eta isilik, Burdinek berriro ere tartea. Berriz tartea egiten nahi du, 2 eta 8. Sake gurutzatzua, baina aire sartzeko aukera izan du Oskozek eta lagundu dio atzelariari. Orain, bidan, txokoan utzi eta tanto. Oso ondo jogatzen ari de bidan, Bai, oso ondo, bai. Eta esan lehikek eskubiko pelotak eskubikin ematen diko. Justua daukala, baina, bueno, bote lasai entortzen dane, berriz eskubikin eman itezeu, Azken batean ez dek buena itea bakarrik juten. Behatzi terditik Aldabek. Bai. Etxea lautik. Bien artera, baina Aldabe bizkor iritsi da eta orain agintzen jarri nahiko du. Bidani lehenbizi pilota kendu eta
Atzera, gozatu. Baina bidan jokoan sartzen danean pelota honekin, Bai, horrelako gauza gertatzen dira. bai. Haze, pilota eraman duen Aldabek. Zabaldu bidanek, Oskozek zabaletik, Teietxeari esoa motz geratu zaio. Bai, pelota txarra utzi zeu eta. Oskozek keinu, Aldabek lautik, bien arkera, intentzio guztiarekin eta tanto dotorea. Bai. Zulua ikusi indik eta. Eta bizi moztu gainera. Oain ikusin behar, bere pelotakin, Bai, bai. zeitzen duen korrik ez. Leheno, Zulu ondile, itxile, pelota honekin. Bai, zazpitanto jarraian Bai, egitea lortu zazpitanto dute. inditxe. Guain urdinek a ber. berriz, Oain berri diro, haber zeitzen duen. bost egin dituzte eta ea ba, hoberenakoen erantzuna zein den. Eskerrak bidan sartu den, Tanto, haze esker gantxoa. Dotore Oskoz. bai. Sake zaila zijoanti etxerentzat. Bidan sartu da, baina Bai, baina, erresto txarra ez da izan. errematea izan da una gero. Oskozek oso ondo rematatuik. Eta lehengo, remontada ere, olexe hasiek, Oskoz. Bai, Tanto ginez, eta boingo, berriro, berrize. amar eta mairu. Bai, Hiru tanto da. Hoberenakoak. Eta beste bat! bai. Aurreko kantoren berdina. Bolea sartze zaiok, restatzeko bidan, baina, claro, etxeko entzen da, orduan, ekentzez baino, horrek, aurreko remontan akordatzenok, azkeneko tantua galdula txapa julagon. Bai, Baina egia. bestela, oso ondo, oso ondo, rematen oso ondo, oso. Boladaka dijoa partida eta orain gorrien bolada. Teietxeak eskatu. Oskozek Da beste beste tanto bat. Bosgarrena, ezker gantxoz egin duen Bai. bosgarrena. 12 eta 13. Eta erraz izten dute hauek. Ezberdintasuna igual hoixe da, ezta Luis? Urdinek bolada egiten dutenean landutako, gehiago landu behar izan dutela Gehiago landu tantoak. zeie. Eta bai, gorriek errazago. Bai, bidanek bati bat behintzat, tanto bukatzen baino gehiago daukan ezkerrotako violentzi horrekin aprotxatzen dik, tantua. Eta Oskoz berriz teknikoki oso ondo zatzen nahi, oso ondo, Bai. Lasaitu hau ikusten da. Badoa, sakera. Sake ona. Atera eginda. Teietxeak. Zabalera, gainean da. Ies egindako Bai, pilota. Eta orain, bidan ezkerrez. Atzelarien jokua hasi da. nio pelota honekin ze errez nagusitzen da. Eskuin ezker dotore Aldabe. Bai, Oskozek berriz ezker beste. gantxoa, iritsi eta eraman bidanek. Keinu, bai! Keinu, bai! Baina txotxe egin du. Eta Aldabe ez da iritsi. Ez zin, espero, hola, Ez. eriko zari txotxea, baitia jota erteko zitzaio lagon. Hor ez dago, ezer eseterik, hor Ez. keinu ona izan da Oskozena, Bai, eta pelota, hola bertatu da. peloti hola dek.
pelotari guztiri beak uste duen bezala peloti etorreko aitza dena ondo jugatuko Bai, ez? hoi da. Etzan... Misterio handik izango, pelotan. Ez, ba. Gogoratu, zuzenean, Zumarragatik, Beloki pilotalekutik, Euskal Herriko pilota elkarteen, nazio txapelketaren kanporaketa kontatzen ari garela, final laurdenetako partida, Oberena eta Paz de Zigandaren artean, kanporaketa erabakita dago, Oberenak lehen bi partidak irabazi dituelako, eta azken honetan, ba, ikusgai orain joken, ze gertatuko den. Emaitzei behiratuta partidu politizikoak. Bai, bai. Amoi, amalau. Tanto borrokaturik benetan ez dugu ikusi, agian Baina tanto, bukatutako asko, bukatutakoak bai asko, Bukatutako asko, baina bizi doa binakako partida. 14 eta 12. A ber, pelota honi bidanek oaingon berri ze emaitza eta zeia. Gurutzatua sakea Aldabek, kantxarritik eraman. Bidan atzera etorrita, eskerrez. Oskoz prest zegoen, eskuineko zulo horretara Bai. botatzeko pilota baina. Eta orain, Tanto. lehen esan duguna, nahi lehen duzela esan etzai duguna. etorri eta... Boti inda, propagandago, joik, kartela joik, eta intzaiok burutikan gora ertzen zaio pelota, etxatu. Gorriek pelota aldatu dute. Euren pelota. Eta 13 eta 14. Bado askoz. Berdinketaren bila berenakoak. Oraingoan utzi. Aldabek atzera. Goiko Bai, justu. koltsuia eta ezker orman ere goiko marra etzuen urruti. Lotore ezker gantxa oskozeko orain. Hor bere burua saldu baina bidanek txapazpira. Bidanena esango nikik ezkerrakin aurrenik utxa izan izin, ezkerrakin bai. ez dituzte. Hola, fallatu nik eskubikin bateo beste bakarren bateo bi fallatu izan, baina ezkerrakin aurre... eta Bai, bat, bana. utxa, Laugarren berdinketa laugarrena. eta orain ja Luis hemen alde hartzen duenak asko Bai, izango dira hazia. Bai, netzago bai. Bai, gertatu zen danadek aurreneko parteen urdinak tanteon zuru egin ditile, baina bain berriro, bea pelota etatago tanto bat itile gehiago ez. Bai, Hoi, ja, gorrin aldeko zeadek, Joera hartu du, joeraek, bai. Da, kanpo. Barruan da. Ah? Bidanen erresto hori, kanpora ematen zuen, baina barruan oskozek aukerakoa dotore. Hoi, oso ondo bugautakoa. Da berriro, 15 eta 14. gorri gaurretik, berri da. Eta oskozengatik esan behar da, lehen aipatu dugu, urduria edo gaztea, Bai. baina jo behar duen pelota ondo aukeratzen duela. Ondo, aurrenetik ez, aurreneko tanto ikusi du ez, goitira zetorren pelota txarra, sastea junta. Baina, gero berriz okidik denboa bat tanto batzuk sartuko abe ondanak, eta pixkat aukeratzeko denboa izaten duna, eta oain bai, oain hobeto, askoz ez. Eta hoi ez da erraza izaten Luz. Ez, oso Hoi zaila. jakitea zein jo behar den eta zein ez. Hortxe, bi aurrelariak.
Alda behatzerak etorri eta eraman. Bidan, eskuinez. Atzeratu. Gozatu du ba. Bai, Eta orain ezkerrez ez, Teietxeari utzi. Honek Eta ere gora. gozatu du, baina ezker Arman gora. gora. 16 eta 14. Eta garbi izan da goran. Teietxeak egin duen 5. hutsa. Lehenko tantotatik ez berdin, aukera izan dunek, oskozek txokon jogatzea intentatuik. Bai. Baina, gertatzen da kontra jo ezkerra dala. Bai. Orduan, minan uningo jo berriz ere eskuin. Zuloa Berriz ere eskuin. bada oskoz. 6 eta 14. Idan. Eta makina bat aldiz ikusi duguna bai. partido honetan, baina oraingoan kontrakantxara. Eta ondo rematatuik, oso ondo rematatuik, ondo. baina goitiera rematatuik, baina oso eskubintze hon, frontoi erditik unuzka lehozeok, eta orduan oso toki gutxi zegoan, baina, bueno, raia joik, Bai, bai. raia. Ez zuen kantxa inurruti. Kontrakantxara joan da. Eta ikusiko dugu, urdinek aprobetxatzen duten orain. Bai, Sakea. Bate bat bidanek aprotxatu berek. Pelota honekin bidanek daukan ezkarragen mina hontik ditulakon, ez? Orduan, beak zeko aprotxatu gara. Sakea bebetik tanto. eta ez da Tanto. ukitu ere. Oso sake hona izan teke. Hamaseinan. Oso ona, Bien zatzaia. Gaur ikusietan, esango neke, sakaiko honena. Oso ondo, cruzadutakoa, ikututako pelota, ezkarpa eta justu ikutudik behar den tokin, 6 hortantxea eta lurra jundek. Eta ez da, esan daikan bezala hasiek, ez da ikuture ez egin pelotek, Hau gurutzatuagoa da, atera Bai. egin da pelota hori. Ez du airerik nahi hor, txokotik deja da, iritsi oskoz, orain zabalean, dotore. Oso ondo. Goleaz dotore zabalean egindako tantoa, bidanena. Eta makina bat tanto egina baditu, Bai, agonizko bidanek asko. Atzean bat, bien artera bota eta beste bat, zabalean bi, sakez bi, txapagainean gurutzatuta 3 eta ezker gantxoz bat. Danea unizko asko, ez? 10 tanto egina. 10 tanto indago, Galdutakoa bi. Eta bera da, tanto gehien egin dituena. Naiz eta Oskozek tanto, bai, zortzi 6 bat egin igual, ditu, 6 sei, egin ditu ezker gantxoz, gero txapagainean bat, atzean bat, eta Bai. bien artean bat. Orain, txokoan utzi bidanek, oskoze iritsi, baina ez. Beste tanto bat indakoa. Beste tanto bat, oire indakoa. Orduan, ez, bidan oso ondo, aide jogatzen, Eta Oso ondo, kontuz, bi Bai, tantoren aldea, 18 eta 16 eta 22-rako gero eta gutxiago urdinei. Aldabe agintzen ibili denean, Bai. errezago ibili da, bikote Errezago. gorria. baina pelota honekin adabe beharire gehiago, kosta dezaiok. Oso behetik ibiltzen da pelota dek eta orduan hor gehiago kosta dezaiok. Pelota eman duena oskozek zabaletik, orain Eta bidanek berriz atzera. urruti jarri berriz, Aldabek eraman, Teietxea, gaine etorri zaio. Hala eta guztiz ere bueltatu du. Orain ezkerrez, Oskoz erremateren bila, zabaldu eta tanto. Hortxe dago bidanen zuloa. Bai. Eta hortxe zeok pelota hau defenditzeko txarradek, baina atakatzeko oso onadek. Aukeratu egin behar, zer nahi den erasotu edo defentsa. Sakia dekanen atakean ia ez, orduan gorrintzako pelota txarrezuak, beak azteko, baina.
pelota aukeratzen bikote gorria. Bai, behan pelota berze, gorria. Hortxe, zalantzak izan dituzte, Bai. edo ez dira... Baina aukeratu dute eta 17 eta 18. Bai, bidanek biolintzik itiozekoa beson. Orduan, beak etatzen duen pelota, harentzako oso ondo tortzaioko, oskotzek, berdik pelota errexio ibiliko duna eta Aldabek aginduko duena. Aldabek aginduko duen, oidek. Berak aukera izan dezan ondoren. Oidek. Osko, sakera. Gurutzatua, Teietxea. Nahikoa egin du. Bado Aldabe. Dotore Teietxea. Idan sartu da jokoan. Ondo Teietxea. Ondo Aldabe. Osko Zekeinu. Dotore berriro bien artera. Baina oraingoan bidan bizibilita eta agintzen Aldabe pelota honekin. Aukerako asko zentzat, utzi, Aldabe, motxi eratu zaio, eta Dotore, sotamanoz bidanek atzera. Eraman Aldabek. Bidan, txokoan, osko ziritxe eta jaso, Dotore, bidan, haze tantoa. Ba gaito, indakoa oso ona, tantua, oso ondo da. Ezker gantxoz egin duen bigarrena, eta 19 joan dira urdinak, 19 eta 17. Tanto politia, Luis. Oso politia. Bai aurren atzen oso ritmo handiko tantua izantek eta Laurak pelotarik korrika aurrea atzea oso muitukutako tantua, oso politia. Atxeden aldia eskatu dute. Eta hortxe, pilotariak. Atxedena gutxi izan dituk eta partidua azkarzikoak, Bai. Ritmo azkarrekin, tanto gaina azkarra izan dituk eta... Eta serio, Bai, serio, Laurak ikusten dek, bik irazin nahi, Izan, Luis, takoak jartzea bakarrik, hainbeste kostatzen da. Behin jantzita zein duzu. Behin amizteeten bat pasa, tako jartzen da, hor saiatu berra zeok, ez? Bai. Hor saiatu berra zeok. Hau ez da zapatilla jantzita korrika itea jutea edo ez mentakoekin denbora pasatzen dute. Gero eskuak berotu berria eta... Ez da, azken baten bidanentzako eta teitxeantzako ere esango je, bueno, oskotza Aldabe irazintzeu, ez? Irazten maile, eta oskotzentzako ere, ostra, holako txapelketa baten Aldabekin jokatzeko aukera eman eta partidua, baina, bueno, etzeok ezek entzeik, galtzeuna galdu irazi, bai aurrela iri eta bai atzelai ditu partidu oso nahiken, porque aurrelaik amiste tanto indago eta atzelaik tanto gutxi fallatutako, bai. Oso partidu naziek, oso ona. Bada bidan. Gurutzatua. Eskuinez Aldabe. Kosta itxeza jo pelota honekin, Aldabe ideat ide. Oantxe, pelota zonu. Batez ere behetik dijoan pelota, bai. Oso ondo bidan, baina Aldabe derki iritsi da. Hortzean. Goleaz, Oskoz. Baina txokoan bidanek ez doike beldurrik. Eta orain Dotore Aldabe, haze pelota zaman diona. Bai, da, buena, justu.
Ondo Teietxea pelotari eskatuz. Eskatu. Dotore. Hoi baizala Ezkerman pustu. 8 Teietxea, Kosko zentzat aukerakoa, gainera etorri zaio. Gaina etorri zaio. Eta hori, behera egin du frontisa egitutakoan. Agintzen gorriak, Eskozek zabaldu, Teietxeak, barkatu, Bidanek eraman. Orain Teietxeak sota manoz. Utzit aldabetzat aukerakoa, baina... Ba, ero egin zaio. Bai. Oskozek zabaldu dejada zabalean. Hace tanto xeleberrea. Hora hitxotxeta. Da Bidanek oain berriz beste pike batekin tanto intakoa. Iritsi da aldabe Bai. baina. Txokoan, goxo, Bidanek. 27. Amairu tanto indago, Bidanek, bai. Bai. Partida bikaina jokatzen ari da. Bikaina ere joatzen. Ezker dotorea du benetan. Bai, oso ona. Izan dute lauak ari diela partida itxiko jokatzen. Laura, Bai. Oskozege esan dio, ja... Bai, Behatzea ezker gantxoz. 10 bat antoin Bai, dago, bai. ez? Orduan ba... Badoa Bidan. Eskozek. Erresto airez. Bidanek, aldabek, alduen egin du. Bai, eta berriz etxarra. Aia Bidan. Zabaldu, Eskoz hor da. Jaso. Orain aukerako Eskozek. Zabaldu eta tanto. Dotore. Oso ona. 8. ezker gantxoa. Oberenako aurrelariarena. Eta hortxe, pelota aukeratu. Baina, a ber, korrik aurreneko aldiz, urdina Urdine pelotakin. pelotakin. Bai. A ber, ze gertatzen da. A ber, ze gertatzen da. Erasorako ona dela, Erasoko defentsarako pelota ez. oso onaek. Baina, a ber, Bain berai erasoa gelditzen a ber, zaio. asmatzeuen. 18 eta 20 eta... Pelota honekin kontu zibili berduna dek, Oskozek, Bidanen, restua bolea ziten baino kontuz. Bada, Eskoz. Aukerako ez du aprobetxatu eta orain kontuz. Bidan agintzen jartzeko aukeran delako. Teietxea. Aldabek bai, eman dio. Bai, Eta pelota zaila benetan, Teietxeak erantzun duen hori. Zabaletik Oskozek. Orain zer, keinu, bado aldabe. Bidan atzeraka. Eramango du. Oskozek, utzi. Aldabek atzera berriro ere. Eta Bidanek 6tik oleaz. Oskozek zabaldu, Teietxea hor dago. Deja da. Oskozek atzera. Eraman bakarrik ez, atzelariak deja da egin du. Eta orain... Eta orain... Oskotzen kriston akatsa. Txar, Esango negik, azpira. parti guzti indun akatzik ondina. Aurreneko tanto berdin indik, Aurre Bai, junta bai. txokon, uste Nahi junta. zuen bai, egiteko aukera bai. zuen. Aukera oso zen. Eta 21-18. Bai. Oantxe, aldein izango ze, korriri. Orain dioken ikusiko dugu, baina bai, azken... Tanto gorra, zigoztek, azkeneko Bai, bai, jokatzen, bai, bai. Oso gorrak, Eta...
21-18, azken sakea. Jendearen txaloak. Eta ikusiko dugu. Partida hemen amaitzen den, ero orain joken historia gehiago dagoen binakako honetan. Teietxea. Oskoz. Bidanek. Eraman Oskozek, orain zabaldu aldabe hor da. Eta Txabazpira. 22 eta 18. 18 eta 22. Paz Zigandak kanporak eta ez du gainditu, baina ez da eskutxik joango. Baina partidu oso ona, lau pelotarik jogatuko dena. Eta esan berdik Bidane egin du partidua, Bidanek izugarri egin di partidua. Esan deun bezala, ja, 2, 4, 6, 8, 9, 11, 13 tanto indagok, tanto asko ituk. Tanto asko indagok. Eta, bueno, gaurkoz azken protagonistari elkarrizketa, Luis, baina hementxe amaituko dugu. Esateko... Berriz urrungo igande. Bai, hoixe, amaiketan, hementxe, Zumarragan beste kanporaketa bat jokatuko dela. Kasu honetan, oraintxe begiratzen ari naiz paperetan. Gazteleko izango bat. Buruz gainen aurka. Bai, buruz gainen. Otsailaren 16an, amaiketan. Bai. Eta Teietxea etorri zegunez, Luis, burren arte zuri behintzat. Asier, datorri igande arte. Hoi da. Eta Teietxea jarriko zaigu aldamenean. Paz de Zigandako atzelaria. Ea, kaskoak eta orain bai. Bueno, zorionak. Eskerrik asko. Bueno, partido... Bueno, complicado, ¿no? De pelear. Eso es. Ya sabíamos que iba a estar muy complicado ganar y la verdad que hemos empezado bien, nos han igualado y luego hemos ido todo el rato parejos y ha hecho un partidazo Vidal. He estado acompañándole, pero ha hecho una exhibición y hemos podido ganar al final. Una pena la eliminatoria, pero tiene un equipazo y... Bueno, era muy difícil. Estábamos diciendo que por lo menos no es con un 3-0 y eso... Eso, bueno. sí. Eso, un poco el 2-1, pues bueno, hemos peleado lo que hemos podido y eso, estaba complicado. La pareja de Oberena, bueno, pareja joven que está en la élite de los aficionados, rival duro, pero bueno, Sí. la veteranía también cuenta. Y lo Bueno, habéis demostrado. nosotros, nuestra baza es pelear, para que sea un partido duro y pelear y a sacar lo que se pueda. Una pena que no hayáis pasado la eliminatoria. La cuestión es que como club y miembro del club de Paz de Ciganda es bonito Sí. participar en este tipo de campeonatos. No, como la club. verdad que este campeonato es una pasada, venimos muy a gusto, es muy bonito y al final son 3 partidos, vienes todo el club a jugar, una gozada la verdad. Bueno, felicidades vuestra victoria. Vale. No puede ser pasar la eliminatoria, no habéis podido pasar, pero bueno, Sí, habéis ganado está el bien. último partido y Muy habéis bien. pasado bien. Vale, eskerrik asko. Eskerrik asko Teietxea. Hortxe gaurkoz Zumarragako pelotalekutik egin dugun kontaketa eta hurrengo astean esan duguna. Igandean hemen izango gara, kanporaketa berri batekin eta ordura arte ondo segi pelotazalea.